Javi Luengo ere irakaslea da, Tolosako herrikide. Herrikide bai. Herrikiden, eta eskuntzan ere libre sale komunitateko kidea da. Eta txapela horrekin zatu gaur, ez? Bai. Gile, ma. Txapela asko ditu ditzia. Tolosan gaine edo segi daukagula, txapela asko. Bai, bota, bota. Hor, glosategi betuen irudia zandula ez bakarrik, modelen itzultzen jobaizik eta guk egin akusanean gure eskuliburuetan atala, gaia, zelan txuri edo zelan deitu bloke sekzion. Bai. Horrek guztiak, ongiz modelo horrekin dago? Modelo horrekin dago datu base txiki bat. Txiki bat. Osatu daitekena. Bai, osatu foroan, eta komentatu. Bai, ez dela foroan osatu, baina bai, hor daukagu, bere garaian, bila sortzian itzutzen hasi zirenean, hartu zituzten hainbat erabaki, eta gero beste batzuk oindela gutxi jarri ditugunak, baina bueno, hor osatzeko dago bai. Bai, osartu eta bilatzen ez baduzu, bat, zuk sartu zuzenean, eta... Eri neunbe, batzutan, blokea, sekzion, atala, gaia... Bai, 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 zaila da, bai. Hor, badago beste herramienta bat, hor ez da Jose Miandari etorri. Claro, hemen nahi baldin bauzu itzuli zerbait, eta ez dakizu nola, badukazu Amosen bertan bilatzea hitz hori ingelesez, eta ikusi dauden itzulpenetan nola dago itzulita. Baina, claro, ez da oso erosoa hor lehi biltzea. Jose Miandari egin zigun itzulpen memoria bat, eta azkenean Excel bat, ingeleseko kate guztiekin eta euskarazkoekin, eta hor bilatzea errezagoa zen. Claro, hori Moodlek ez du eskaintzen berez. Jose Miguel indako lana da, ez da, 3.5 bertzioan dago azkenengo bertzio, baina jun behar da eguneratzen. Baina hori ere erabidezak ez gogor Moodle horre jendak azu, jaizteko eta erabiltzeko. Bueno, atxaldeon, nigo esan dut bezala Javi Luengo naiz, baina gauren ator nire ikasetxean izenean, baizik ezkuntzan libre zale edo taldearen ordezkari gisa, ez da? Bueno, eta aste honetan nire nintzen pixkatea behar zer esaten deten, eta, bueno, atzo gauza batekin okurritu zeidan, eta, bueno, haber gustatu zaizuen edo, bueno, ipui bat kontatuko izuen. Mikelen gosea. Bazen behin, Mikel izeneko gaztetxo bat. Goiz baten, Mikel gosez esnatu zen. Bere amaren gana jo eta ari esan zioan. Ama, gose naiz, ezin dut aguantatu. Lasai semetxo, erantzun zion amak. Baina eske, gose naiz. Zer dago bazkaltzeko? Egon lasai, Mikeltxo. Oraintxe bertan, deituko diot, gure dietistari. Ah, bale, erantzun zion Mikele. Dietista oso pertsona jantzia zan. Ikasketak Estatu Batuetako unibertsitate batean egin zituen. Beste dietista famatuekin kontaktuak zituen noski. Profesional honek bezero asko zituen. Mundu osoan zehar. Eta haien gustuak ondo ezagutzeaz gain, bezeroaren medikuekin kontaktuak ere bazukaten. Eta bazekien exaktamente bakoitzak zer behar zuen, ze elikagai, ze kopuruk... Ba horrela, dietistak Mikelen amari pizza jateko aholkatu zion. Eta amak kasu egin zion. Amak dietistak gomendatu zion pizzak eskatzerakoan, eginda erostea baino, berak egitea egokiagoa izan zitekeela pentsatu zuen. Horrela, osagaiak eskatu eta etxera ekartzea eskatu zuen. Ama, gose naiz, lasai, Mikeltxo, bere ala prestatuko izu. Bapatean txirrina, iritsi dira pizza egiteko osagaiak. Ama, kaxa hontan, osagaiaz gain, sukaldatzeko robota bidali digute. Egia, Mikeltxo, eta
Eta doan. Nola leike? Zemajoa diren. Eta, jo, eta ze erosoa. Horentxe bertan jarriko den martxan. Esan eta egin. Makina berria piztu, eta oso modu erosoan eta errezean osagaiak sartu, eta robotak aukeran ematen zizkion programa aukeratu, eta minutu batzuk ondoren, ara, begira, amatxo, bai pizza ederra. Jo, Mikeltxo, perfektua da. En? Eta bitxiena, karratua da. Bai erosoa. Ozkailuan jasotzeko oso aproposa. Amatxo, hau ezin den nik bakarri jan. Hain handia da, hain goxua, nire lagunen etxera eramango dut. Eta antxe egingo dugu amaiketakoa. Oso ideia ona, Mikeltxo. Ekarri pizzak eramateko gordeta dauzkagun kajak eta ala. Manoa. Matxo, gure kaja borobila da eta pizza karratua da. Ezin dut, sartu, eramateko. Baina, gordioz. Lasai, ozkailuan gordeko dugu eta zuk bitartean deitu zure lagunei eta esaiezu etortzeko. Mikelek pizza ozkailuan sartu eta bere lagunei deitu ondoren lehiora abiatzen da korrika. Ordu erdi batez, hortxe dago, kieto. Luze egiten zaio, oso luze, baina azkenean bere hiru laguniko genenak agertzen dira. Pasa barrua, eskerrik asko etortzeagatik, esaten die Mikelek. Amatxo, nire ozkailutik pizza... Atera, ozkailutik pizza eta sartu labea. Mikel, esaten dio bere amak. Ezin eta ozkailua iriki. Ez dakiz egertatzen da. Bapatean, Mikel esnatu egiten da. Zer gertatu da? Baina zer den montre? Ah, ez. Ez da gertatu. Amets gaiztua zan. Ez zan errealitatea. Ama, gose naiz. Eguno, Mikeltxo, urduri zaude ez? Zer gertatu zaizu? Ezer ez, amatxo, amets gaizto bat, besterik ez, lasa. Gosetuta? Ba, zer iruditzen zaizun, merkatura joaten bagea, osagaiak erosi, eta ondoren patata tortilla super goxua prestatzen badegu. Iepa, bai horixe, goazen ba. Mikel eta bere amatxo, prestatu eta herriko merkatura joan eta dauden produktuen artean onenak aukeratu eta etxera pozik bueltatu dira. Por cierto, Mikel, patata tortilla tipulakin edo tipulei gabe? Jo, amatxo, ni tipulakin noski, baina nire laguna gonbidatu nahi ditut eta haiei etzaiela gustatzen esango nuke. Ba, arazorik ez. Patatak zurituko ditugu eta lagunduko jazu? Bai, amatxo, noski. Nere frika. Bueno, hau itzalin da. Bueno, ba, dakizuten bezala etorri naiz ba, talde honen ordezkari gisa eta bueno, ba, lehenik eta behin bueno, komentatu ba, talde hau ba, duela gutxi gora bera bi urte edo sortu zen. Nik uste, okrezpanago zuzenduz talde honetan ere beste hainbeste zaudete hemen. Uste gehiena gaude. Eta, ba, bueno, ba, nik uste sortu zala, Izaro bere blogean ba, jarrizun zea baten gatik, eza, sarrera baten gatik, eza, eta pixkat artikulu horretan, ba, Google nola sartu den hezkuntzan eta zer nolako pastel zatia hartzen nahi den, ba, hortik zetorren, eza. Eta, ba, bueno, nik uste Twitterren eukizula bastante oi hartzuna, eta bueno, hortik bueno, talde bat sortu zen, ez dakit exactamente gero nola izan zen, ba, Twitterreko zabalkunde horretatik nola pasa zen taldera, baina Telegramen ba, talde bat sortu genuen, ba, bueno, bizkat, kezka horiek eta ba, sortzen zizkigun jendea ba, biltzeko, ez da? Guain gaur egun 187 pertsona gea talde horretan eta bueno ba 187 pertsonen horien artean ba denetari dago. Ba batzuk
irakasle, beste ikasleek ere badaude, gurasoak ere badaude, ja, gero hoien kombinaketak guztiak, eta azkenean denetarik ez dago ba, jende oso anitza, eta gaina nik uste ere adinaz, eta baita ere adibidez irakaskuntzan eta hezkuntzan ba, sare guztietako jendea dago, ez bueno, ikastola, publikatik, ba, itunpeko ikastetxetatik, eta denetari dago. Ezta? Bueno, eta zer egiten dugu? Ba, bueno, ba egin gauzatxo batzuk egiten ditugu. Asko da baita ere, ba, pixar kezkak eta ba, horror islatzeko, ez da? Azkagun kezkak, ez da? Abia puntu hau bezala, ez da? Eta honekin, ba, bastante jokua eman zegoen, ez da? Ba, nola, ba, Google-en, bueno, asiera baten, ba, Microsoft zegoenean duen dela urte desiente badanak biltzen ba, Microsoften bueno, denak edo asko kontra edo monopolioa zala eta bueno, eta hor ba, Google sartu zen, pixka eta hasieran ba, Don't Be Evil edo horren zea horretan hoi, non gelditu dan hori nik uste de han sarrenan jarrita zeukatela, baina ikusten kendu inkutela, kendu zutela. Eta, ba, bueno, ba, hor kezka, hor lako kezkak, ez da? Ba, batez ere, ba, bueno, ba, azkenean ikastetxeetan, eta ba, ikaslea, adin txikiko ikaslea ditugu, eta, bueno, eta hartzen ditugun erabakiak, ba, bai ikastetxe mailan, bai hezkuntza mailan, eta beste maila batzuetan, ba, eragina daukala, ez da, ikasle horien artean, eta gurasoen artean, eta eragina daukala, eta bueno, horlako kezkak, ez da, ba, beste lako kezkak baita ere, ba, bueno, ba, software librea, ez da, ba, nola erabili, batzutan ere galdera teknikoak egoten dira, ba, nola egin daiteke, no, badago, open sourceen eremuan horlako programarik, edo, bueno, horlako gauzak. Gero baita ere proposamenak daude, ba, eta batzuk ba, atera egin dira, adibidez, ba, horre gontzan proposamen bat, ba, Arduino programa ba, euskeratzeko, o, eski zegoela, ba, oso kate gutxik itzulita eta nahiko gaixi, eta bueno, ba, eta atera zen, eta gaur egun euskeratuta dago, goiti bera. Gero baita ere, ba, izan da, ba, esperientziak eta ba, erakusteko, ez da? Ba, adibidez, ba, izan zen lehenetariko bat, ba, Tomas Tamayo, ba, bueno, ba, Google-en Google Drive eta Google-ek eskaintzen zituten aplikazioen ba, nolabait aukera edo open source bertsioan zerbait bazegoen eta Tomasek ba, instalatu zuen euskaldunak.eusen ba, Nest Cloud edo horlako zer bat, plataforma bat, ba, pixka bat Google-en aplikazioen antzeko, baina software librean eta datuak azkenean gure esku daudenak eta bueno, ba, esperientzi hori hor dago eta jende asko interesatuta eta nik uste dut leku batzuetan ere martxan jarri dutela. Gero adibidez, ba Inigo bere esperientzia ba Eskola 2.0ko ordenagailuak nolabait berrerabili eta bigarrengo bizitza edo emateko ba, esperientzia hori, ez da, Luberri Aleseke garatutako Luberri banaketarekin. Eta bueno, ba horrelako ba, esperientzi daude hortxe talde horretan eta gero, ba bueno, ba hor dagoen guzti hori, ba horrelako ba, lekuetan ere ba zabaltzea, ez da? Ba, zenbait lekuetan egon geha, ba, pixka kontatuz, ba, zer nahi dugun, zer gustatuko litzaiguken, eta... Baina, bueno, baina batez ere nik, eta igual, alako laburtzeko edo, ba, nik uste kasu gehienetan kezka dira, ez da, eta gutxienez kezka hori ba, ateratzea eta mai baten jartzea, ez da. Gero badakigu, danak daikigu, ba, gero errealitatea oso, bueno, gogorra eta zaila dela, eta erabakiak askotan ere ba talde hontan gaudenen esku ez dago. Orduan ba bueno, ba nik uste dut baita ere ba gure artean babesa sortzea eta
ez? Ba, bueno, azkenean hor gaudenak oso gustet nahiko argi daukagu nola gustatuko litzai duguen gauzak izatea eta bueno, hortan saiatzen gara. Dakite, hemendik aurrera zertan izango dan edo zer egingo dugun edo baina dakit hor hor gauzak mugitzen dira eta bueno, azkenean laburbiltzeko ba pixkat saiatzen gara baita ere ba argitxo bat izaten, ez da? Ba hor argitxo bat pizten dena eta ez ba eremu askotan ba gauzako etortzen dian bezala ba ekarri eta erabiltzen ditugun ba ze horretan ba argitxo bat izatea eta kontuz, zertan nahi behar. Batzutan, ez, ba atzetik ba beste interes batzu daude eta beste ez, beste bueno, gauza batzuk iguala hasiera baten ez diala ingarri ikusten, ezta? Ta gaur egun ikusten horrako gauzak ateratzen ari dira. Ba, lehen esan dudan bezala, ba, Google ez da hain txintxua, eta, bueno, eta telebistan eta medioetan, gero eta gehiago ateratzen ari dira, ez da, ba, zer esan ikez, ba, Facebookekin, ez da, ba, zer nolako salerosketa egiten duen bere datuekin, eta hori, ba, hori, ba, argitxo hori, ez da, ba, kontuz, eta batez ere kontuz, ba, hitz egiten ari geanean, ba, gure datuak eta gure seme alaben datuekin, eta baitaren nola erigean ez den ba, seme alaba horiek ba, etorkizun bateak. Eta dakite hori izan ere, baina bueno, hemen jende asko gaude, mobidan sartuta eta zekit igual zerbait komentatu nahi dizuten, galderarik edo... Hala bixka bat, pentsatuta nekana. Hor, morrontza batzutan teknologikoa da, beste datuetan datuena, ekonomikoa ere, bai? Baita ere, bai. Google-ek hezkuntza erakundei ez die kobratzen Google Suite instalatzeatik, momentuz. Google-ek egun esperientzia dies, Microsoft-ek ordaintzen ditugun lizentziak, azkenengo 10 urtetan bikoiztu du kuota. Eta behin lotzen zaituenean, ies egitea oso zaila. Hori ere kontuan hartzekoa da, ez bakarrik morrontza teknologikoa eta baina ekonomikoa ere bai. Ez dakite talderetatik lobby lana egiteko helburua ere ez dakit markatu behar dugun horri aurre egiteko, gutxi gara, baina bueno, ez dakit. Bai, aipatzen nuen argitxo horretan, bai. Igual argitxotik igual pasa behar da beste aurrera pauso bat eman behar da, eta bai, uste ere askotan jendeak edo horre sartuta dagoen jendea ez da konturatzen ze puntura ino, ba, horrelako erabakiak eta bere arriskua daukatela, ez da, ba, doan dan guztia, bueno, doan denez eta, venga, aurrea, ez da. Bai, bai. Hor, ba, saltia, ez egin dorena denen, baina doan baldin bada zuzara produktu. Bai, ez, doan baldin bada kontuz. Zer ondo da horatzean. Bai. Eta, bueno, gure ikastolan daukau ere Google Education Edition eta gaur goizean jaso dut mezu bat kudeatzen dut. Bai, nik atzo jaso dut. Eta esan dut, ui, oran brandako, oran markako kontua. Osea, ketana jaso dugu. Nik atzo gau ean. Osea, hasi dira ja presia eskatzen. Bai, eta irakasle bidali dut. Bai, YouTubeko kanalaren kudeatzaileak edo diran irakasleak jaso dute, ez dakit horretaz aparte. Nik uste de guztiek, orain guztiek hirurekin hitz egin duzu ere jaso duzu. Nik uste guztiek jaso dutela eta gero behiratzen duzu eta nirea ez da markakoa. Baina ikusi ditut gutxien ez bi gure dominioa badirenak. Info dena, orduan orain esaten duena da, pasatzeko gmailera, beren muga guztiekin. Eta, bueno, baldin bakazu info, webmaster, olako zera, domeinuan, orain gozoiet. Gero ikusiko dago. Eta lehenengo Chromebookak ere orain iraungitzen ari dira, lizentzia. Eta konponbidea ez da lizentzia berria erostea, baizik eta makina berria erostea. Osea, que... Doainik, bueno, orain ja menpekotasuna sortuta dago. Bai, igorifikoa itxita dago. Ahi ba, mundu egin. Bere garaian, Microsoftek erabiltzen estrategia zen pirateoa, esan dit. Jende guztiak pirateoa. Aldera begiratzea. Bai. Aia guzti zabalduta zegoen, hasi zen ez dutzen. Eta Google-ek estrategia horren erabiliko du. Bai. Ego zara, datorren berriak ere estrategia berri erabiliko du. Bueno, eskoletan beti droga doainik. Dainduko dugu, ez dutasunean. Bai. Jakin izan da, adibidez,
Googleek Firefox ordaintzen zion Firefoxi nabigatzailea aukitzeko, baina jakin da bere produktuetan nahita jartzen zituela gauza batzuk Firefoxen motelago joteko Chromeen baino. Osea, historikoki horrelako gauzak egin ditu bere nabigatzailea sustatzeko. Eta hori egin badu beste arlo guztietan ere antzeko estrategiak egin du seguro. Hori jakin da, baina zenbakoak. Bai, bai, non behavior horiak indute, nik uste, esplizituki kentzeak badaukala hor konnotazio hondi bar. Ba, ez da, estrategia zarra, guen edukapleik ere egiten zuen, bueno, mira, dana duainin, sartu zure materiala, pum, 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 jendea sartu eta sartu gauzak edukaplein, eta gero ja, pum, propaganda. Eta bain, ez bantzun nahi propaganda, bain ordain du. Eta zo, joder, ni sartu nun materiala beste baldintza batzuekin, eta guain nire materiala ikusteko propagandari gabe, ordaindu behar dut. Eso estrategia zaharra dela. Horregatik ere leheno H5P komentatu denean, zaten ostras, H5P librea da, hori ez da gertatuko H5P-rekin. Oso estrategia da, produktua eskaini doainik, beharra sortu, eta ja engantxe, jendea engantzatuta duzunean, orduan kobratu. Hori edo kobratzen ez baduzu da etekina beste alde batetik ateratzen duzu. Batetik eskoletan irakasten dela bere software eta bere produktua gratis eskoletan erakusten dugu nola funtzionatzen duten bere aplikazioak, hori eta gero beste alde batetik segite duten gure datuekin. Osea, ja txiki txikitatik badituzte gure datu guztiak eta gero pues propagandarako eta barrerako. Ez daki, dan bata, bestea, edo bila. Eta ez dut, nik uste asko bestia hortaz jarretzen. Edo ez dut jarretzen. Etxean ikusten detena, nire seme alabeki. Etxe, baina doain da, bai da. Mobilean aplikazio bat instalatu, pom, ez da zer hartatzen. Ezkuntza erakundea garen eginean, hor ezi behar ditugu gauzak. Nola eragiez eta erabiltzen behitu Microsoft, Googleen produktuak horretara ohituko ditugu. Baina hor erakundeak diapaz bat. Baina hor erakunde batzutako inurri batzu gara. Baina bai, hor Eusko Jaurlaritzak eta potere daukatenak horretara estrategikoak hartzeko hor mugitzen ez badira guk zer gutxi dezakegu. Eta hiritar kritikoak zitu behar ditugu eta bar eta bar. Egin beharko denuke. Lehen aipatu duzu, Javi, eta beste egunean ere intzuni honi egori, zera Nextcloud. Horrein da alternatiba sendoa adibidez Drive pikutara bidaltzeko, edo oraindik pilotatu behar da gehiago. Nik egin ditudan probak eta ikusi etena, nik uste ez dagoela Drive-en parean, baina ez. Oso zaila. Parean ez baina esan dute. Zaila da, ezinezkoa. Eskola batean, ikastetxe batean, 500 zehara biltzaileekin egiteko nahiko sendoa izango litzake. Eta leku batzuetan ere erabiltzen da. Lanbidezkoetan uste dut, hau bat eta. Bai, erabiltzen da. Bai, kartazena, ba, lehen dizkatzatu duguna ez da. Ez hori bertxegin maga, zerbitzari honba, denbora, baina, bueno, menpekotasunak. Ba, suposatzen du gastu, ba, Google-ekin ez dauzkazun gastu batzu, ez da? Gastu eta konsientzia, zen eta beti ere pasatzea Drive-eti edo Google-etik Nextcloud-era, jende askok ikusiko du atxera pauso bezala, zen eta Nextcloud ez da bine egongo Drive-en maila. Zaten utziko du Drive, pasako gara Nextcloud-era, hori horrekin batea azalpen bat egon behar du zen eta jendeak ez dut dugu. Baina hori edozein mailatan gertatzen da. Ikaslea igual erakusten diezu degin erabiltzen. Eta jo, baina nik etxean Photoshop daukan eta Photoshop asko zezeo bia da. Edo bideo editatzeko programa bat, edo OpenShot, edo lako, baina hartak izan erabiltzen Final Cut edo Mac-en edo, eta egia da, egia da. Baina, bueno, saiatzen zera esaten, bueno, baina eske, bera, lehenengo goza, kasu askotan ez ez du hainbeste. Baina hori ere ez beti, LibreOffice adibidez, oso ofizaren oso versio, igual hobea eta guzti. Bai, baina, ez da. Artutan ez da, ez da, okerra, desberdina, eta jazen biara,
edo zeinen mundik aldatorren. Ba, eso. Romukak etorri dira, da inor naiz da oso desberdin. Eta okerra puntu jartzen duzu, puntu jartzen duzu, eta eski dena muntuta, eta o Windows berriak jartzen duzu, dena muntuta, da, Windows 10 ez ez dara bukite. Aldortatiko... Baina, jende hartako, segun mundik aldortzen den, pues no, del programa este que... Ahora eso da marco. Gu suelta daukagu horre, ekan denboran estabai datuta gero, teknikoek esan zuten, bale, bauaz Linuxera, eta joan ginen Linuxera izan, gau. Eta gara, teknikoek esan zuten, beste guztiak, eta orduan, karo, orain dikan beti dago jendea, bai, maio, eske Word, eta azkenean jende guztiak, ematen zuen kriston arazoak emango zitzula. Bai, baina. Eta gero, azkenean, egia dana, mobida gehiago egon da, ja, sektore bat, diseinio grafikoan haizan haizu maketatzen duen jendea horreko haindikan pagatzen dute lizentzia, WordPressen lizentzia pagatzen dute. Ze ez dira, ez dakit zein den Linuxeko, baina eskribuz, ba, eskribuzekin ez dira da moldatzen eta hola. Baina bestela, irakasleek normalean erabiltzen duten erako? Sobra. Eta alderantziz, ofimatika paketetik drivera pasatzeko arazorik ezan izan, eta asko zokerra da. Hori da, asko mugatuagoa. Bai, ustete igual, ba, open source edo beti zabalduta dago edo, ba, bueno, ba, frikien eta gauza direla, eta diala oso gauza teknikoak, eta oso, nik uste hor baitere igual, ba, taldean hitz egin badin zerbait da, ba, no, baita hori, irudi hori nola berritu, ez da? Hauek marketing kanpaina potente egiteko gaitasuna daukate Google eta Microsoftek eta ba, besteek ez dakate gaitasun hori, orduan liga ezberdinetan zabiltza konpetitzen. Eta kontu da gure publizitatea sartzen dela. Askotan erabakiak hartzen dituzten entzat, ez da inbeste teknikoki bat edo beste, bizik eta erosoagoa da, ekonomikoki zen bat egon. Arazo gutxiago ere. Arazo gutxiago bat egon. Ba, bai ezea, zuzentalde bat, ikastetxe batean, zuzentalde bat. Baina, eta horrek ze suposatuko du, ez ekonomiko, goi, hainbeste. Gehiago, zez, jo, eske, igual, irakase, etoriko zaizkin neri, ba, jo, baina rollo bat dela, zez, arazo gutxiena ematen duena, eta se akabo. Baina arazo langileekin, besterik ez, gero mantentzea zea Linux bat asko zerrezan da, Windows baino, eta... Baina... Zer hori adibidez Windows lizentziatan, Eusko Jaurlaritza zen badiru gastatuko du? Materialan baino gehiago. Normalean kontu hori egiten da. Makina balio duna, nokeixeago ordaintzen da lizentzia, antivirusak eta alako nosuntan. Eta, no, eta Microsoften estrategia eskandun gorten den, zan duena, urtetik urtera, garesti hau. Eta, lotuta zaitu. Hortik, edo, erakitzen duzu sistema guztia Linuxera pasatzea, edo Office ustea, edo horrelako erabaki potenteak hartzen ez bai ikuso, lotuta zaude. Hainbat ekipo, hainbat euro. Gustut, eraekan erabakia Linuxera saltatzeko erabakia hartu zen, Windowseko egetorri zian den, zain, zabe, zuet dituzue. Lagun ekipo eta dituzan bat licentzia. Nola dijo, bale, bale. Eta horrean, ja, bai hor, zuzen daritzak erabaki hartu bertu nena, hartu bertu hartu zuen erabaki ekonomikoa. Bera, hala, guazen. Osa, que Microsofti esker, pasazete... Bueno, euskera, zegoelako eta beste. Bai, beste bali horiek askotan ez dira kontuan hartzen, eta aki hartzen justen lekuetan. LibreOffice euskera zaukau. Ubuntu euskera zaukau. Eta ordea Google-eko zerbitzoak, Google-ek nahi baldin baitu euskaratzen ditu, eta bestela ez. Eta iso rai. Oinduen, YouTube-en euskaraz lokalizatzeko, Euskal Herrian lokalizatzeko bideoak, ez dakit aukera da buena, da ez? YouTube, ez dakit. Ze horre, Eusko Jaurlaritzak antolatzen zagukotean, Google-eko, ez dakit zen etorri zen, eta harrek esatzen zuen, no, karo, baina Eusko Herrian bideo gutxi daude Euskal Jatorrikoak edo lokalizazio hori bideratzeko. Igual jendeak ez du jartzen hizkuntza askotan, eskoz egin behar dezu. Unetan YouTube bat dago. Partzialki behintzat euskaraz. Eta ondela gutxi Google kalendarri euskara dut. Eta, jabete pare bat dut. Baina hori, eurek nahi baldin badute eta merkatua ikusten badute. Osa, ez da erabakia komunidadearena. Komunidadearena denean, ikusi duzue, euskara gondai teke haundienen maian, baina ez dago zure esku. Right.
Nei digarri egin zitzaidan, librezale eskuntzan, jaio zela librezale, oza, librezale nola jarri zun telegram experimento bezala, arrakasta handia izan zuen, eunta piko arpidetza zitun, eta eskuntzan librezale jaio, eta gainditu zuen, guen zeraz, librezale bera, baino, jarraitzaile gehiago uste nahi ogen, beharra bat zegoela. Erra bat zegoela jakiteko jendeak zer egiten du, eta pasateko, ah, bueno, pues ez gaude bakarri. Libre esale bai dela teknofiloagoak, eta hor gaudenak gaude teknikoagoak, eta beste ma gurasoak, ikasleak, komunidade zabalago batei egiten dio, orduan batzuk bietan gaude gainera. Bai, bai. Baina beharra bat dago. Hombre, quiero ya salir da, esta te ha bueno, te ser egin dezeko. Foro bat sortza erresa mar, bueno, erresa marra bau meito edo diga be baino. Quiero ya hortik aurrera esta te ha bueno, eta nola eragin dezake egun talde bezala o komunitate bezala hori ja pizka komplikatu. Bai. Eta gero dauden batzu daude ikusle. Igual ez dira oso librezale, baino daude begia jarrita berzat mugitzen den hor. Eta bueno, hori bestalde batetik esatezu, bueno, bira, behintzat begiratzen dute. Ni badoka formula bat oso ona izan daitekela, Google-i deitu eta zu Google, hasi ikoratzen. Google Apps hasi ikoratzen, a ber, ez da, bale. Eta horrengo gunean aia jendea, ez dago ez daukerari. Microsoftera pasako dira, kobratu arte. Eta hola. Eta gure kasuan, txorrada bat da, baina guk argazki guztiak hasiera batetik fikerren genuzkan, ikastetxeko argazki. Eta bueno, horre egon zan lehenengo Yahoo gero zizun, eta horre inkluso ba, ez dero ordaindu gabe, nahi gainean. Zegoen igotzea eta guain pasadanean ez dakit ze enpresa basidiako horatzen. Eta, esan genuen, ze egiten dugu ordaindu, edo beste leku batetara eraman, eta, ba, ze genuen ordaindu dugu. Kostatuko zaiguna ordenboran, batetik bestea pasatzea eta gero, beste horrek berdina egingo du hemendik urte batzuetara, eta ordaindu, eta nire uste dugu Google-ek ahalako zerbait egingo balu, asko gorrengan, kasu askotan, orde. Zidan gainera merkeen, Google. Etxo Google Maps-eko API-a, hasi dut gogoratzen ere, bai. Aplikazio bat gaino bat Google Maps-ekin, hain hasi dut gogoratu. Eta lagu bat esan ziren, zegoen enpresa, aplikazio guzti dago hortan oinarri dut. Ordeinuko, no? Badauka bere pro, wikilokik ere bai. Ja, bai. Logikoa da. Baina hori argi ukitzea, ba, nun gauden, ez? Eta zer gertatu egiteken, hori dela garantitzuena. Iban orain modan dagoen benchmarkin edo jardun bidegokiak ikustea, ez dakit, zaekan zenbat aurreztu duzuen zera licentziatan, ze beste arazoa sortu zaizkizu. Ze beste gastu izkutu, beste ikastetxan batean, pixkak ikusi gure artean, ez? Zein zuen abantaiak, oztopoak, haber horrela errezago saldu dezakegun. Gure ikastetxeetan, zenik gomentzituta nago, garestiago ez dela izango, nahiz eta ordu gehiago sartu edo, baina probarik ez. Bueno, nura asko ikusten du ikatartu da, hori da puta, ikusten dut nura, sartzen dut asko dut gotxea hor dela gara kontza. Eta gara, ni nahiz, erfeki, niko nura ditu, ardura postuetan daudenek ere hori argudiatzen dute. Ez eske, ordu gutxiago behar ditugu Google Apps mantentzeko, zure zerbitzarian dakasun beste kolabora bat eta netzklaud bat mantentzea baino. Merkiagoa da orduetan. Gure kontra erabiltzen dara argudio bada. Nik egoratzote gurean Google Appsera pasatzera edo ez erabakitzean geudenean egin nire txosten tekniko bat eta zeuden alde honak bi, alde txarrak ama bi. Erabakia, pasatzea.
Bueno. Aldez atletik erabakitea hau zen egin. Modak, ez da... Bai, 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 ez da, ba, ez da, kinor pasatu da, bai. Guzera pasako da. Bai, horrek ere eragin handia dauka, eh? Zer, eske, hau, kompetentzia, edo beste hau, jode, baina. Bueno, beste, ez da, zelo, eh? Eta hori. Ba, hori, eta hori. Horain zer dago? Itxiera, ja. Itxiera, ja. Itxiera, ja. Itxiera, ja. Itxiera, ja. Itxiera, eta lehkuko pasatu dugu horrengo ba, kontratu behar dute nahi. Terdita. Eneritz. Lortuko guzakuntik duzesena, lagun nahi, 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 nahi. Horre, jakon historiko kibadokago ba, antolatu izan dugunon talde bat, eta horre. Ezaguza hori, bagoaz pasatzen urtetik urtera hori gure laguntzeko ikutu. Bale, ba, esterik ez da, ba, eskerrik asko, Javi.